Aizkorak lagundu ziran, harriaren gana hurbiltzen. Aizkoratik salto egin nuen harrira. Baina, duela milaka urte, harrikik etorri zitzaiguna aizkora. Hauxe zen bere garaian puntako teknologia. Hauek bat duzuenak, ez zuen publizitate behar handirik izango bere erabilera zabaltzeko. Eta, hala ere, bilatzaile nekaezinak bilatzen jarraitu zuen. Eta harriak barruan daraman altxorra aurkitu zion, metala. Eta honek dena aldatu zuen. Eta aizkorari, haitz gorra izatetik, izena bakarrik geratu zitzaion. Baina, begira nola diren gauzak, altzairuri finenez egindako aizkorari ere, harriak lagundu behar, zorrotz ibiltzeko. Handik aurrera, aizkora eta harria, metalatarria, bikote banaezina bihurtu ziren.